2015 urtean modu ilegalean etorri ziren milioi bat errefuxiatu Europara leku ezberdinetatik. Ez da kasualitatea izan, zenbait gertakari izan da tartean, ezta? Eta adibidez, e, e, orain arte egon diren kanpamentuei diru laguntza gutxitzea, nazioarteko diru laguntza gutxitzea, Siria gero eta purtuago egotea eta Siriako etorkizun ekonomikoa ere zalantzan egotea, edo beste hainbat arrazoi, ezta. Bueno, ahaleginak egiten ari dira Europatik etorrera hau eteteko, ezta? Mugak handituaz, itsasoko etorrera zainduaz, eta beste zenbait gauza eginaz, ez? Diruz lagunduaz Turkia, eta beste modu batzuetan, ezta? Baina, era berdinean, esan daiteke, etorrera hau ekiditeak ondorioak izango dituela Europaren etorkizun ekonomikoan ere. Hainbat ondorio egongo dira, ekonomikoak eta baita politikoak ere. Eta egon daitezkeen artean izan da, alde batetik Europaren desestabilizazioa, hau da, Europar Batasuneko estatu ezberdinen arteko desadostasunak areagotzea, ezta? Hor dago, adibidez, errefuxiatuen kopuruen kupoak, ados ez jartzea horren inguruan. Baita, Europar Batasunaren eskumenak zalantzan jartzea ere. Europar Batasunak erabakirik ezin aktualizatea estatu guztien izenean eta ondorioz estatu bakoitzak bere kabuz, bere politikak egitea errefuxiatuko. Badago bai, Schengen espazioaren apurtzea, ezta? Apurtzea edo baita zalantzan jartzea. Errefuxiatu hau sartzen badira Europako edozein herrialdeetara, herrialde batetik bestera edo estatu batetik bestera mugitu daitezke. Beraz, estatu batek ez baditu etxean jaso nahi, mugak jarri beharko ditu berriz ere, ezta? Beste ondorio bat izan daiteke errefuxiatuak alde batetik bestera ibiltzea eta inon legeztatzeko ebazpenik ez izatea, ezta? Leku ezberdinetan eskatu asiloa eta inon legeztatzerik ez izatea. Beste ondorioetako bat izan daiteke Europan sortu aldiren xenofobia, islamofobia deitzen dana, edo islamismoaren radikalizazioa ere, ezta? Alde batetik, esaten ari direlako jende asko dela etortzen ari dena, nolabaiteko uholde bat dela, ezta? Eta, beldurra sortzea, uholde horrek izan dituen ondorioei, ezta? Eta ondorioz, erradikalizatzea gure jarrerak, eta gure jarrerak, edo Europarren jarrerak erradikalizatzen diren momentutik, islamofobia bat bultzatzea eta islamisten aldetik erradikalizazio bat, ezta? Eta gainera, erradikalizazio honek, aldebietako erradikalizazio honek ekarri aldu eskuin muturreko alderdien gorakada bat, eta orduan, Europako panorama politikoaren aldaketa bat, ezta? Polonian adibidez, Poloniako hauteskundeetan erabili zen argumento moduan etorkinen edo errefuxiatuen krisi hau, ezta? Jakinaren gainean, Polonia ia ez duela ikutzen honek, Poloniatik ez dira pasatzen, ez daude bertan, ezta? Merkelek ere, bere balorazioan izugarrizko jaitsiera izan du krisi honen ostean. Era berean, bilatu daiteke Greziako gobernuaren balorazioaren beherakada ere, ezta? Greziako gobernua ez da Europako beste estatuen gustukoa edo alderdi berekoa, eta Grezian horren beste errefuxiatu egoteak ere balorazio hau jaitsi dezake. Eta gero,
pasabideko herrialdeak ere ez dutasun handian jartzea ekarri dezake ondorio bezala. Oso bideratuta daude bide bat egitera errefuxiatuak, eta bide horretan zeharkatzen dituzten estatuak ere arazoak dituzte egoera honekin. Eta bestalde batetik, ondorioa izan daiteke ere, Turkiak berak erabiltzea errefuxiatuen gai hau nolabait txantaia bezala Europar Batasunean onartua izan dadin.